Atzo Europako auzitegian parot doktrinaren inguruko saioa egin ostean, Ines del Rihoren abokatu amaia izkok eta Fernando Barrenak agerraldia egin dute. Gatazkaren konponbidea gauzatzeko aitzakiarik ez dagoela adierazi dute. Herri honek argi du aitzakia eta blokeoaren faseak amaitu egin behar duela eta Euskal Jendartearen borondatea ezin dela gutxietxia edo boikoteatua izan. Izan ere, gehiengo sozialak bake prozesuaren alde egiten duen bitartean, Madrilen kontrako naia dela nagusi salatu dute. Madrilen agindupean normalizazio politiko eta demokratikoan edo urrats oztopatu eta saboteatu nahi duen gutxiengo batek baldintzatu nahi duen errealitatea. Esan bezala, sortu konponbidea gauzatzeko baldintza nahikoak badaudela dio. Batetik, aieteko adirazpenean zehazturiko bide horria. Bestetik, kanpo eragileek gatazka amaitzeko emandako laguntza. Aurreko astean burututako foro sozialean argi ikusi zen bezala nazioartetik jasoko diren ekarpen zein esperientziak e garrantzi handikoak izango dira prozesuaren garapenerako. Baita etaren adierazpena ere, Espainia eta Frantziarekin elkarrizketak abiatzeko borondatea erakusten duena. Eta azkenik herritarren gehiengoa, eragilei ardura eskatu eta elkarrizketa begionez ikusten duena. Prozesuak ezinbesteko izango du egia osoaren ezagutze eta eragile guztiek gatazkan izandako ardura onartu eta aitortzea, estatuen aldetik ematen den inposizioa eta eskubide urraketa gainditu beharko du eta gatazkaren konponbiderako elkarrezketa politikoa ezarri beharko du. Euskal Herrian e, pairaturikoa ez errepikatzeko berme gisa. Sortuk prozesu honetan parte hartzeko borondate osoa adierazi du konponbidearen alde ekarpenak egiteko bai instituzioetan eta baita izaera sozialean ere.